Pobreziaren aurkako nazioarteko eguna dugu aurkoa eta dataren karietara esan behar da gazaren fakturak familia askoren amesgaizto bihurtu direla energia krisiak eztanda egin zuenetik. Herritar handana garestitzeari aurre egiteko neurrien bila dabil geroztik eta askok urteetan irakurri gabeko kontratuak atera dituzte mahai gainera. Izan ere, azken baliabideko tarifara jotzeko gomendatu die erabiltzaileen eta kontsumitzaileen elkarteak gas naturala duten kontsumitzaileei. Hego Euskal Herriko kasuan, Espainiako gobernuak finkatzen ditu tarifaren baldintzak eta prezioa 3 hilabetean behin eguneratzen ditu kontsumitzaileek ordaintzen duten kopuruaren zati bat finkoa da eta bestea gas naturalaren prezioaren arabera aldatzen da. Hortaz, tarifa urtean 4 aldiz garestitu edo merkatu daiteke. Ipar Euskal Herrira begira, bizitzaren garestitzearen eta aldaketa klimatikoaren kontra deitu dute protesta. Bihar astearterako greba orokorreko deia egin dute CGT, FO, FSU eta Solider sindikatuek. Frantzia osorako deia da eta Ipar Euskal Herrian ere egingo dute protesta. Egoeraren larritasuna azpimarratu dute guztiek, Total Energies enpresaren petrolio iraztegietan hasi zen mugimendu soziala. Langileek 10% lansariaren handitzea eskatzen dute inflazioak eragindako biziaren garestitzera egokitu eta horrez gain enpresak izandako irabazien parte bat langileei joan behar zaiela aldarrikatuta. Greba mugimendua gogortuz joan da eta erregai eskasia eragin du Frantzia iparraldean bereziki. Hori hala, bortizkeriarekin erantzutea erabaki du Frantziako gobernuak greban dauden langileak lanera behartuta. Arazo teknikoak direla eta berehala gatoz buelta geroak. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Bueltan gaudeia da eta lerroburuekin hasteko energia krisi betean familia asko ari dira egoera honen ondorioak jasaten. Gipuzkoako Tolosaldean eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin berritan, 5 etxetatik batek energia pobrezia pairatzen duela aztertu dute. Euskal Herriko gainontzetako txokoetan ere egoera latza da. Iparraldean esaterako Total Energies enpresako langileak soldata igoeraren aldeko greban daude murgilduta. Biharko sektore guztietan elkartasunerako greba deitu dute. Entzun dezagun, Peio Defo, EGT sindikatuko kidea. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte diruzariak igoarazi nahi behar den bezala.
Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektua onartzeko astebete falta denean, Pedro Azpiazu Ekonomia eta Ogasuneko sailburuak ziurtatu du uneon bizi den krisiak areagotu dituen ezberdintasun sozialei aurre egitea izango dutela helburu aurtengo kontuek. Aurrekontuen negoziaziorako atea zabalik dela ere azaldu du Azpiazuk eta akordio zabalerako borondatea dutela berretsi. Gauzak horrela Azpiazuren hitzok izpide, halaxe iritzi die aurtengo EAeko kontuei Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiak. Bida pasatugu ostean gerra ailegatu zaigu eta egoerari aurre egiteko funtsezkoa da aurrekontu sozial batzuk eukitea, espansiboak izatea, eta alba dugu aldeen babes gehien lortu behar dituzten aurrekontuak euki behar ditugu bai hemen eta bai Espainian ere, funtsezkoa diralako batez ere etorkizuna garatzeko. Beraz, momentu soziopolitiko eta ekonomiko oso konkretu batean gaude, beraz, aurrekontuak betiko moduan behar diren politikak garatzeko funtsezkoak diren kontuak izango dira. Eta aurrekontu ez Iruñara salto, Joseba Sirone Bilduren Iruñako bozeramaileak prentsaurrekoa eman du goiz honetan, egungo krisiari aurre egiteko aurrekontuak aldatzeko ekimen baten berri emateko. Pobrezia energetikoari aurre egiteko neurri sorta defendatu du, hain zuzen ere alderdiak datorren urteko aurrekontuetan Iruñako udalean. Lehenengoak familientzako diru laguntzak dira, oro har aurretzen dizuet, eta bigarrenak hau da egiturazkoak 3 eremutan banatuko genituzke. Alde batetik, eraikinak birgaitzea, energia eraginkortasuna eta aurkezpena bultzatzeko. Bigarrena, gaza biomasarekin ordezkatzen joatea, hiriko beroguntza azpiegiturei segurtasun handiagoa, prezio hobea eta jasangarritasun handiagoa emateko, eta hirugarrena izango litzateke energia komunitateak sustatzea eraikin publikoetan zein pribatuetan autokonsumorako. Lan gatazketan grebariekin diote Amazonen Trapagarango logistika zentroko langileek, soldatak KPIaren arabera eguneratzea, asteburuko lana mugatzea eta banatzaileei subrogazio eskubidea aitortzea eskatzen dute. Lab sindikatuaren arabera zentroko langileen 100% egin du gaurko deitu duten 4 orduko lan uztea. Gotzon Mardaratz Lab sindikatuko ezkerraldeko zerbitzu pribatuetako arduradun. Greba egitea erabakitu dugula, enpresa ez dela ezigitzen gurekin lan harremana hobetzeko. Gu genuen lan harremanak hobetzeko posiblea dela lan hitzarmen propio batekin eta enpresa ez du nahi. Eta egunekaguna atera dira bat egin dutela lan ustearekin, bakarrik egon dira lan egiten arduradunak, baina egia esateko paketerik ez dira mugitu, hor danaren diri egon da. Bestalde, Xabier Atristain Gorosabel preso donostiarra Martuteneko espetxera itzuli zen ostiral arratsaldean. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak Atristaini emandako 3. graduaren aurka helegitea jarri zuen fiskaltzak eta hori onartu egin du orain Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak 2. gradura. Itzularazi du epaileak. Atristainen kasuak zeresana eman du aurten, 12 urte bete ditu preso. 2010ko irailaren 29an atxilotu zuten. Berehala Espainiako Auzitegi Nazionalak urein komunikatzeko agindu zuen, lehergaiak aurkitzeko ikerketa oztopatu zezakeela argudiatuta. Inkomunikazio aldiaren ondoren torturak salatu zituen etako kide izatea leporatuta sartu zuten preso. Urtarrilean ordea, Giza Eskubideen Europako Auzitegiak ebatzi zuen Espainiak prozesu justu eta ekitatezkoa izatea eragotzi ziola Atristaini. Ez baitzion utzi inkomunikazio aldian konfiantzazko abokatu bat aukeratzen otsailaren 17an kondena etetea ebatzi eta kalera atera zen Auzitegi Gorenak Estrasburgoko Auzitegiaren sententziaz ebatzi artean. Hala ere berriro atxilotu eta espetxeratu zuten ekainaren 2an. Auzitegi Gorenak ebatzi zuen inkomunikazio aldian egin zuen deklarazioaz gain, bazirela froga gehiago Atristainen kontra eta deklarazio horiek gabe ere epaileak zigor ondorio bera atera izango lukeela. Ondorioz, ez zuen onartuaren aurkako 17 urteko espetxe zigorra berrikustea. 14 hilabete barru zigorraren 3 laurdenak beteko ditu.
Ostera, suhiltzaileak kontrolpean hartu dute gauean Antsoaingo herri zaharreko baselizan bart pizturiko sua Ezkaba mendian. Agintariek esan dutenez, ez da baso zutea, baizik eta eraikinean pizturikoa. Sandra Urrak azalduko digu. Urriko bigarren 15 hau temperatura epelekin hasi dugu eta Ezkabako mendia albiste izan da berriro izan ere, igande gauean sute txiki bat piztu da eta informazio iturri ofizialek aipatu dutenez, ez da baso sute bat izan baizik eta Antsoain zaharreko baselizak hartu zuen sua. Suhiltzaileak lanean egon dira gauean zehar eta gaur goizeko euriak lagundu egin du guztia itzaltzeko. Arratsaldeon, lerroburuak horrela energian arreta jarriko diogu. Krisi batean familia asko ari dira egoera honen ondorioak jasaten. Gipuzkoako Tolosaldean eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin berritan, 5 etxetatik batek energia pobrezia pairatzen duela aztertu dute. Udane Arbeok azalduko digu. Urriaren 17 hau pobreziaren aurkako nazioarteko eguna dugu, eta une honetan bizi dugun energia krisiarekin uste baino lotura handiagoa du. Azken hilabeteotan prezioak izugarri igo dira, elikagaiak, erregaiak, argindarra, lehentasunezkotza ditugun horien guztien kostuek goruntz egin dute. Egoera honi aurre egin ezin diotenak ez dira gutxi. Gipuzkoan Tolosaldea garatzen agentziak eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin du, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Datuen arabera Tolosaldean 3.160 etxe bizitzak alegia eskualdeko etxen 16%ik pobrezia erlatiboa jasaten dute, eta 987 etxe bizitzak 5%ek pobrezia larria. Hau da 4.000 etxe bizitza baino gehiagotan eskualdeko 5 etxe bizitzatik batean pobrezia energetikoa hauteman da, modu batera edo bestera. Tolosaldeako zifrak horiek badira pentsa nolakoak izango diren Euskal Herri osoko datuak. Energiaren egoera honi aurre egin ezin da, agintariek zenbait diru laguntza dituzte indarrean. Frantziar estatuaren kasuan, erregaien prezioa merketzeko laguntza litroko 30 zentimokoa azaro erdira arte luzatuko dute, eta hori ale Ipar Euskal Herrian ere eragina izango du. Egoera amesgaiztotza dute askorek, horren isla Total Energies enpresako langileak esaterako, soldata egoeraren aldeko greban daude murgilduta. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Inflazioa goia jotzen elikagaiak eta argindarra geroz eta garestiago soldatak horren tamainan igo behar direla aldarrikatu du Dufauk. Beraz soldatak langile guztiei igoarazteko mugimendua sortu behar dela. Ildo horretan astearte honetarako sektore guztietan elkartasunerako greba deitu dute, tartean Ipar Euskal Herrian. CGT sindikatuko Peio Dufauk argi du borroka hori aurrekari izango dela inflazio altuaren aurrean langile soldata igotzeko. Pobrezia energetikoari aurre egiteko neurri sorta defendatuko du EH Bilduk datorren urteko aurrekontuetan Iruñako udalean. Egoera ahulean dauden familiak eta kalefakzio zentrala duten komunitatei zuzendutako laguntzak dira. Joseba Siron, Iruñeko EH Bilduko eledunaren arabera, beharrezkoa du udalak premiazko zein egiturazko neurriak sortzea pobrezia energetikoari aurre egiteko. Alde batetik, eraikinak birgaitzea, energia eraginkortasuna eta aurkezpena bultzatzeko. Gaza, bigarrena, gaza biomasarekin ordezkatzen joatea, hiriko beroguntza azpiegiturei segurtasun handiagoa, prezio hobea eta jasangarritasun handiagoa emateko, eta hirugarrena izango litzateke energia komunitateak sustatzea eraikin publikoetan zein pribatuetan autokonsumorako.
Nazioarteko egunean, agerraldia egin du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak, bertan, pobretzeari stop lelopean, mobilizazio dinamika iragarri dute, egiturazkoak ziren arazoak askartzen ari dira honetan, Iñigo Urkulluren eta Maria Txibiteren gobernuek ez dituztela haien eskumenak erabiltzen salatu dute. Egoera horrela, bizitza garestitzearen aurka eta prezioak kontrolatzeko mobilizazioak iragarri ditu Eskubide Sozialen Kartak, azaroaren 19 Hego Euskal Herrian. Egoera jasanezina bilakatzen ari da. Inflazioak gora egin eta egiturazkoak ziren arazoak azkartzen ari diren honetan, langileon eta herri sektoreon diru sarrerak eta beharrezkoak ditugun zerbitzu publikoak murrizten ari dira. Eta Urkullu eta Txibiteren gobernuek ez dira erabiltzen ari indarrean dauden eskumenak herritarren bizi baldintzak ziurtatuko dituzten politikak egiteko. Finantza sektorea, oligopolio energetikoa, patronala eta oroar elite ekonomikoak dira gehiengoaren pobretza eragin eta egoera honekin etekinak pilatzen ari direnak. Lan eta bizitza duinak bermatu eta merkatuen esku hartzeko garaia da. Udazken honetan, herri honetan inorratzean ez gelditzeko borroka egiteko prest gaude, eta langile eta herritar orori deialdi haukin bat egitera dei egiten diogu. Orain urtebete bake konferentziaren 10. urteurrena izan zen ezker abertzaleak urriaren 18an adierazpen solemnea egin zuen Aieteko jauregian, han besteak besteetako biktimei adierazi zien beren mina aitortzen zuela eta min hori etzela inoiz gertatu behar. Orain agiria irakurri zuten ezker abertzaleko bozeramaileek, Arnaldo Otegik eta Arkaitz Rodriguezek elkarrizketa eman dute Naiz irratian eta agirian agertzen ziren edukiak berresteaz gain apaltasunetik elkarbizitzari egindako ekarpenetzat jo dute adierazpena. Urriaren 18ko adierazpenarekin guk hiru helburu nagusi genuen, ez? Lehenik eta behin esan beharra dago, guk esaten dugu adierazpen horretan esaten duguna horrela pentsatzen dugulako. Eta guk pentsatzen duguna esaten dugu. Puntu horrek esaten zuena zen gatazka konpontzeko, besteak beste biktima guztien aitortza eta erreparazioan aurrera egin beharra dagoela. Gu adierazpen horrekin horixe egin nahi izan genuen, ez? Bere momentuan esandako gauza berbera. Guk uste dugu garaiaretan esandakoa bigentzia osoa duela. Eta zerbait gehitzekotan esango nuke haura dela gure posizioa, inalterablea den posizioa, betirako eta betikotasuna duen posizioa, eta zentzu horretan gure apaltasunetik herri honen elkarbizitzari egiten diogun eta egin genion ekarpena. Lan gatazketara salto, grebari ekin diote Amazonen Trapagarango logistika zentroko langileek. Aiara Durreta. Amazonek Trapagaranen duen logistikako zentroko langileek 4 orduko lan ustea egin dute, laben arabera, beharinen 100% greba egin du. 100% atera dira bat egin dutela lan ustearekin, bakarrik egon dira lan egiten arduradunak, paketerik ez dira mugitu, hor dana geldiri egon da. 3 aldarri nagusi dituzte soldatak, kapiaren arabera eguneratzea, asteburuetako lana mugatzea eta banatzailei subrogazio eskubidea aitortzea. Lan uste batekin mai gainean jarrita eta ez dutela telefonoak hartu, ez dutela batu greba batzordearekin,
eta horrezeretik plantilla oso zerre dago. Eskaera horiek lan hitzarmen batean biltzea nahi dute eta zuzendaritzak ez duela ituna negoziatzeko ezeri nahi ohartarazi dute. Baina gaur egun gero eta lankarga gehiago dago asteburuetan eta hori ez dago rekonozituta. Ez dago baldintzatuta norre lan egiten dute larun bat edo domeka gehiago, ez da gratifikatzen, ez da ordaintzen. Lan hitzarmenaren negoziazioaren ezean gainera iragarri dute gaurkoa ez dela lehenengoa eta azken greba izango. Uste dugula geroz eta lan uste gehiago edo inkluso greba gehiago egongo direla urrengo egunetan, Black Friday, Cyber Monday edo gabonetari begira. Eta datozen asteetan asanblada hori erabakiak hori hartuko dutela. Bestaldetik, Bizkaiko metalgintzako langileek Bilboko Euskadi plazan eserialdia egin dute hitzarmenaren negoziazioan eragiteko. Aiara Durreta. Bizkaiko metalgintzako langileek eserialdia egin dute Bilboko Euskadi plazan, FEBEN patronalaren egoitzaren atarien alegia. Ekintza pazifiko bat izan da, eta beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko. Egun lan hitzarmena negoziatzen daude patronala eta sindikatuak. Abenduan ituna iraungi zen eta orduztik ez dira adostasun batera heldu. Hori dela eta tartean 2022an ez dute soldata igoerarik izan. Bada erosahalmena bermatzea ezinbestekoa da sindikatuentzat negoziatzen hasteko. Zan dezakeguna da negoziazioa oraindik ez dela hasi FEBEMen jarreragatik. Baina ez da marra gorri erosahalmena bermatzea grebak bertan bera ustea. Hori da negoziazioa martxan jartzeko. Sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dutenez, FEBEMek negoziazioa blokeatzen du. Egoera horren aurrean sindikatuek 3 greba egunetara deitu dituzte sektoreko 52.000 langile. Hor dauzkagu greba deialdiak, eta ointxe bertan kalendarian dagoena hori da, egutegian dagoena da, bilera ostazken honetan eta datorren astean ja greba. Asteazkenean urriak 19 berriro bilduko dira Comisiones Obreras, UGT, LAB eta ELA sindikatuak patronalarekin, eta lanuzteak bertan bera usteko edukiak mahai gainean jartzea halabeharrezkoa dela aitortu dute. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Guk esaten duguna da oso urrutik gaudela, ze negoziazioa blokeatuta dago. Asteburuan jaso direnei begira ordea, estatuko hainbat erkidegotako pentsiodun mugimenduek manifestazioa egin dute Madrilen. Pentsioak urteko KPI pilatuaren arabera igotzea eta gutxieneko pentsioa batazbesteko soldataren 160koa izatea eskatzeko. Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua izan da protesta deitu dutenen artean eta bertatik 500 gora pentsiodun joan dira manifestazioan parte hartzera. Es miseria y nada más. Pensión de viudedad. Es miseria y nada más. Gobernarsen duela, gobernarsen du. Pensiones bere burua defenarse dute. Quien goberna. As pensiones defenderse. Guberni, las pensiones al defensa. Y si alguno no se ha enterado del grito que estamos haciendo desde las 4 esquinas del país, gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Pensionistas, ¡Aurrea! Gai zaldatuta berriz, 40 egun bizitzaren alde abortuaren kontrako mugimenduaren esanetan, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi du abortatzeko kliniken aurrean taldeak egiten zituen otoitzei lotutako ertzaintzak egindako erresoluzio bat. Nerea Garzia. Gasteizko klinika baten aurrean elkartzen zen abortuaren aurkako mugimenduak errekurtso bat jarri du ertzaintzak egindako erresoluzioari. Asteburu honetan EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak errekurtsoaren alde jo du. Ertzaintzak egindako erresoluzio horren arabera, Gasteizko klinika baten aurrean errezatzen zuen abortuaren kontrako taldeak ekintza hori eraikinetik 80 metrotara egin behar zuen.
Mugimenduak idatzia ez zuen begi onez ikusi eta errekurtso bat jarri zuen. Gauzak horrela, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du ertzaintzak egindako erresoluzioa. Gasteizko klinikaren aurrean egiten dituzten protestak ugarituz doaz. Osasun zentroaren atarian ia egunero arrozarioa errezatzeaz gain kartelak eramaten dituzte zenbait mezurekin. Abortuaren kontrako mezuak dira hain zuzen ere. 40 egun bizitzaren alde, 2004 urtean Ameriketako Estatu Batuetan sortutako mugimendua da, eta euren helburua da abortatzeko eskubidea deuseztatzea. Azken egunotan, 80 metrotara dagoen desanparado zelizan elkartu dira, baina aldaketa honen ondoren klinikara bueltatuko direla aurre ikusten da. Bestalde, Donostiako Azkabide klinikan ere Gasteizko bezalako protestak egin ohi ditu kolektiboak. Hala ere, kasu honetan epaile batek arrazoia eman zion klinikari, eta protesta egin dutenak eraikinetik 100 metrora egon beharko dira. Autoak dioenez, haurdunaldia etetea doazen emakumeen intimitatea eta abortatzeko duten eskubidea urratzen dituzte protesta horiek, baita klinikaren langileen eskubideak ere. Bestalde, Arantzadi Zientzia Elkarteak gerra zibilean fusilatu zuten Galdakaoko Pedro Asua Zubiaur miliziano errepublikarrarenak izan litezkeen gorpuzkiak atera ditu Hueskan. Pedro Asua Zubiaur 21 urte zituela hil zuten tropa frankistek Jakan. Eta Basaurin galtzak eramateagatik sokatira txapelketatik kanpo utzi dute neska bat jaietan. Galtzan jantzita zituela sokatiran parte hartzea, galarazi zioten emakumeak berak edatu du gertakarien bideoa sare sozialetan. Joan den ostegunean Basauriko San Fausto jaietako kuadrilen arteko sokatira txapelketan parte hartzea galarazi egin ziotela salatu du. Ikusi. Las cuadrillas es obligatorio entrar con el traje íntegro, tanto masculino como femenino. ¡No puede! Que vayan preparando los chicos de la escuela que hagan. ¡Muy mal! Eta eguneko berriekin bukatzeko, Nafarroan jarriko dugu begirada berriro, lerroburuetan aipatu bezala, jendetza elkartu da Tafaian aurtengo Nafarroa oinezen. Asteburu osoko jaia ospatu dute eta Garcés de los Fallos ikastolak zor ekonomikoari aurre egiteko erabiliko dute dirua. Albiste honekin heldu gara bukaerara. Gogoratu guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Gero arte. Euskara babesten ari zareten guztioi. Mila esker bihotz-bihotzez, Tafaiako ikastola eta bere proiektua laguntzeagatik.